Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan Iruñera etorri gara, Donibane auzora, eta nire atzekaldean hemen ikusten duzue Nafarroako N sindikatuaren egoitza, eta gure helburua gaurkoan hori izanen da, N sindikatua Nafarroako N barrutik hobekio ezagutzea eta beraien antolamentu eta lana zein den jakitea. Saioaren hasieran esan dugun bezala, gaurko honetan saio osoa Nafarroako N sindikatuari eskainiko diogu, eta badakizue N sindikatuaren bulego nagusiak Iruñan kokatzen dira, Donibane auzoan, eta nirekin Imanol Ibero dugu, N Nafarroako sindikatuko lehendakaria. Eta Imanol, gaurkoan gu etorri gara zuen egoitzara, eta egia esan leku politan zaudete, eta garrantzitsuna da, hor badituzuela afiliatu haunitz, nekazari eta beltzainak, eta zuek azkenen zuelana hori da, berai zerbitzu bat ematea, pixka bat jendea jakiteko. Sindikatuak, badakite sindikatuak aspalditik existitzen direla, baina nekazaritza beltzantzan ere oso garrantzitsuak zarete, ez? Bai, noski azkenean bilguneak behar ditugu, nekazaritza eta beltzaintza arloan gizarteko beste toki askotan bezala, azkenean interes komunak ditugun jendea batzeko eta horien inguruan hausnartzeko eta aurrera begirako planteamenduak elkarrekin bideratzeko, ez. Eta azkenean sindikatu harren helburua hori da, pixkat Nafarro osoko abeltzainta nekazariak bildu, eredu txiki eta familiarteko eredu baten bueltan dabiltzan horiek bildu, eta guztiok batera planteamenduak gizarteratu gure eredu horren defentsan aurrera pausak emateko, ez. Kurioso dena da, Nafarroan, Nafarro azkenean alderatzen badu Gipuzkoarekin, adibidez, Nafarroan geografikoki ere oso erliebe aldetikan, klima ere esaten aldugu oso desberdina dela Nafarroa, ez? Eta horrek sorrarazten du, ekoizpen aldetikan ere, nekazaritza edo abeltzantza desberdina lantzea, eta zuentzat, pixot burua ustea da, ez? Azkenean oso diverso esaten aldu dela nekazaritza eta abeltzantza, eta zuentzat ere erronka bat gehiago, ez? Bai, azkenean sektore askotariko jendea dabi lehemenez diotea nekazaritza eta abeltzaintzaren barnean, eta sektore bakoitza bere egoera geografiko klimatikoari horri lotuta ez dago zuzenki. Orduan, hoien inguruko hausnarketak eta keskak etortzen zaizkigu honea etengabe, eta horiek bideratzen saiatu behar gara alik eta modu eraginkorrenean. Egia da, konplexu egiten duela gure lana, baina egia da ere Nafarroaren aberastasunaren irudi polita ere badela, nola ditugun sektorea hainbat eta eskualdez eskualde aldatzen dela zeharo, nekazaritza eta baita beltzantza ere, ez. Nafarroaren kasuan, Nafarroan zeu zaitugu lehendakari, sindikatuak baditu zenbait langile, baina beste alde batetik nola dago pixko bat osatua sindikatua. Zu zaitu goikin, baina beste nola da banatua. Danak batzarete badakigu, baina nola banatzen duzu pixko bat, eskualdeka, nola da banatua? Bai, azkenean nekazaritza bera herrietan eta eskualdetan sortzen dela ez dugu ahaztu behar, beraz, nahiz eta pixka zentralizatu behar izatea, zentralizatu behar horrek ez dugu ahaztu behar ere eskualdetan eta gunez, zonalde klimatiko eta berezi horietan ere, eremu komunak sortu behar ditugula, ez? Eta zentzu hortan badira Nafarroan banatuta beste 11 eskualde, bakoitza dinamika propio edo behintzat
bilkurak egiten dienak non bertako hausnarketak eta bertako problematikak jasotzen ditugun gero hona ekartzeko, eta hori alde batetik ez eremu badaude hori 11 eskualdetan pixkate antolakuntza minimo bat. Gero bestalde badira beste organo bat, dena igual organori gorena asanbladatik bera dena probintziala edo non bertan ejekutibako jendea, gero eskualdetako arduradunak eta baita sektoretako arduradunak bertan ordezkaturak direnez. Hori urtean hirutan edo biltzen gara, pixkat ja erabaki potoloenak edo bertan hartzen dira ez. Eta gero beste igual egunerokotasunari erantzuten dion organoa igual da ejekutiba bera, bertan markideok biltzen gara bi astero edo, eta hor egunerokotasunak ekartzen dituen erronkak eta baita bestelako hausnarketak eta bideratzen saiatzen gara. Zuia oraintxe urte bat pasatxoia lehendakari lanetan, eta ezagik, azkenean zure nekazaria zara, hor duzu zure mastiak, zure ardoa, eta azkenean, ezagik uste zenuena den, militantzia asko eskatzen du azkenean horrelako lehendakaritza batek, nola bizi izan duzuia urte batoko esperientzia hau? Uste egia esan sartu nintzenean ez nituen uste gehiegi buruan, eta pixkat pausa eman nun, hola, gehiagi jakin gabe, eta egia esan ematen du lana egiteko nahi haina denbora eskainu iezaiokegu, eta bilatu behar dugu oreka hori, beste batzutan aipatu dugun oreka hori gure lana eta hemengo kontuan artean. Baina egia da, oso momentu politiko eta baita sozial interesgarri batean gaudela, eta badaudela hainbat kontu eragiteko eta saiatzen gara eta beren egiten. Betire aberasgarria ez azkenean, pixu bat hemen barruan sartu egotea, izare ikusten, izare lan bat egiten ere nekazari eta beltzainentzat, zuek maite duzu sektorea ere, eta orduan, pixu bat ere aberasten du horrek, ez pixu satisfazio puntu hori gogorra da, lan asko behar da, baina alde honak ere asko baditu. Noski, azkenean ikustea soilia ezagupena izatea zertan ari diren baztanen, herribena, izarraldean hori ikusteak eta nola oraindik naiz eta ez dirudien badagoela itxaropena eta jendea gogotxo ari dela lanean euren eskualdetan sektorea eta nekazaritza, familiarteko nekazaritza hori aurrera atera izateko, hori pozgarria da eta indar berritzen gaitu biltzen garenean eta hori. Eta zentzu hortan hori egia esan oso betetzen gaitu ez. Hene Nafarroa, baina hene badakigu sindikatu ere beste, Euskal Herri mailan ere indarra baduela, zaudete bakarrik Nafarroan, nola da koordinazioa Euskal Herri mailan? Euskal Herri mailan konfederazioa dago, eta bertan Arabar eta Gipuzkoako jendearekin batera maila nazionalean edo landu beharrekoak ateratzen ditugu, eta hori ian behin edo biltzen gara eta bertan saiatzen gara maila globalago bat daukaten dinamikak nonbait hausnartzen eta planteamendu komunak ateratzen. Gero ere, bai Nafarroan eta baita konfederazio mailan sektorial batzuk deitzen diran izan behin, segun eta sektore batean erronkaren bat zehatza baldin badago edo horren inguruko eztabaida bat eman behar denean, badaude markoak non sektoreka, bai Nafarro mailan eta baita konfederazio mailan, planteamendu komunak ateratzeko. Adibidez, Behiesne Nauziakin Soriako lanketa hori konfederaziotik landu zen desente eta pixkat bertatik bideratu zen adibidez sinadura bilketa eta planteamendu hori gero koajera eramateko. Aipatzen duzun bezala, Euskal Herri mailan nola antolatuta gaude, baina gero estatu mailan ere koajen parte gara, konfe bezala koajen parte hartzen dugu, eta bertan, saiatzen konfetik helarazten dizkigute estatutik datozen politikak, neurriak eta bestelakoak, eta gu batzutan ekarpenak egiten dizkigu bertan alegazioak edo dena delakoak, eta baita Behiesnen kontuekin jarraituz, pixkate planteatzen ditugu dinamikak, estatu mailan datozkigun planteamendu hori aurre egiteko ere, ez edo.
Azkenean, bueno, edozein nekazari abeltzainak esango luke, ez jo, ez nun uste hain zaila zenik ez, azkenean lan bat egitea nekazaritza abeltzantzaz bizitzeko, ez da aski egiten duzun hori ongi egitea, baizik, edun duzu 10.000 gauzataz pendiente, zueri esker, bueno, pixkot kezka gutxiago dute edo burua uste gutxiago, eta azken hor dago, ez, alde batetik bertako administrazioa, gero estatuko administrazioa, gero Europara behitu behar duzu, zoritxarrez, azkenean diru laguntza hoiei guztiok goten dire eskuzabalik, ez? Eta aparte, borrokatu behar duzu, kalitatezko zure produktori, prezio duin batean saltzeko, ez? Salsa desente azkenean gustuko duzun lan bat egiteko, eta, bueno, aurrera ateratzeko, ez? Bai, nahi aina, azkenean, nonbait landa eremua galdu genituen gure baliabide propioa gestionatzeko gaitasun hori aspaldi, eta gero eta urrutiago ez hitz egiten da landa eremuen beharraz, eta banatzen dira sosak gure gana heltzeko. Eta azkenean, bueno, horrek saldu egiten du gure lana, nonbait administrazio eta burokrazia ejertzito batzuen aurrean, horiek mugiarazteko eta iroltzeko, kriston lana egin behar da, ez? Baina, bueno, gu azkenean egin behar duguna da, landa eremuko errealidade horiek nonbait administrazioetara helarazi eta esan hemen gaudela bizirik eta bizirik jarraitzeko asmoarekin eta eduki gaitzatela kontuan. Eta bizirik gehien jarraitzen dutenak, bueno, bizia pasatzen da, zoritxarrez zahartzen garelikan eta poliki-poliki desagartzen joaten gara, eta gaztea da, atzetik heldu dena, eta hor pixka bat, ez, erronka potoloena behar bada, hor dago, ez, pixka bat nekazaritza eta beltzantza garbi dago, etorkizun bat izateko gaztetu behar dela, ez? Bai, argi eta garbi, urtetik urtera gutxiago dira nekazaritzan diharduen jendea, eta oso gutxi, oso jubilatzen direnekin eta sartzen direnekin alderatuta, oso desoreka handiak daude horrez. Egia da, nonbait berpizten ari dela interes bat, ez, lurrarekin lan egiteko borondate bat berpizten ari da, baino ez nahiko genuken erritmo berean. Uste dugu, behintzat, nik uste dute pixkat falta zaigula herrietan jaio garen hori, herrietako baliabide horiek aprobetxatzeko borondatea, eta ez da soilik diru laguntzak edo behar direla edo ez, badaukala noski bere garrantzia, baizik eta aldaketa kultural baten beharra daukagu, ez dana gabiltza urrutiko estimulo iso izan mugikorretik, telebistatik, eta aztu dugu hurbil eta pisatzen ditugun, zapaltzen ditugun lur horiek noizbait baten bate gestionatu zituela, eta horiei esker gure herriak direla gaur egun direna. Eta orduan pixkat aldaketa kultural baten beharra ikusten dugu, eta hori azkenean gazteak ikus dezaten, euren herrietako baliabideak horiek probestuz, euren herriak bizirik mantentzeko aukera bakarra dela. Ez azkenean hiri handiak badakigu asfaltosko basoak direla eta landa eremuak azkenean mantendu behar dire. Eta mantentzeko landu behar dire, bestela badakigu sasia, otea dana gaientzen dela. Eta bueno, bai ikusten da jende gazteengan pixko bat gogorik, kalitatezko janak jateko, bertako produktuak, batzuk hasten dire poliki baratze txiki batekin, oio batzuk, zerriba gizendu. Baina, bueno, beste pausutxoa falta da, ez pixka bat borrokatu, etorkizun bat hortik lantzeko, ez. Bai, pixkat profesionalizazionako salto hori ez da horren erresa, eta hori igual hori da dagokiguna guri pixkate jaba bestea eta bide ematea, ez, eta azkenean jendeak pausu hori eman dezan bere bizitzan nekazaritza beltzintzatik ateratzeko. Bai, bestetik dago hirian edo herri handietan bizi den jendeak, lur sailik eta deusezdunak, baina bai nahi dunak lehen esan bezala kalitatezko produktuak jan, ez? Hor beraien esku ere badute beraiek ere bere zerresana guzti honetan, ez? Azkenean populazio handia da, Asteko Iruña batean, adibidez, eta beraiek Nafarroan ekoizten da denetarik bertako produktuak kontsumitu ezkero, isau izango zen, ez, sektoretik bizitzea. Bai, egia esan hor askotan eta kapitalismoak daukan abantaietakoa da, bintzat merkatu zabal batean hautatzeko
teorian publizitatea kutsatzen ez bagaitu behintzat, askatasunez hautatzeko aukera ematen digula, ez? Eta egia da, gizarteak kontziente eta arduratsu jokatuko balu, nekazariok aski errez izango genukela lasai eta duintasunez bizitzeko aukera hori. Eta zentzu hortan ardura eskatu behar zaio gizarteari, jakin dezan egunero gastatzen duen euro bakoitzetik, zer mundu sortzen ari den euro horrekin kontziente izateko. Eta ez horiek nekazaritza baita beste arlo askotan ere gure kontsumoak mundua sortzen du eta sortzen du zentzu batean edo bestean. Orduan ikuste ardura hori ere eskatu behar zaiola gizarteari eta bide hortan pedagogia egiten saiatu ere ez. Hene Nafarroan, Donibaneko egoitza honetan gaude, langile zinguratua, hemen martxa jarraitzen du, hori ona da, langile desberdinak zaudete. Pixka bat, zuk labur bilduz joanen gara pixka bat, batzuekin solasten, ze langile mota da, edo nola duzu pixka bat lanak nola dituzu banatuak bertan? Bueno, hemen Iruñeko egoitzan 7 langile ditugu, bakoitzak ardura zehatzak, baino gero egia esan elkarrekin besto egiten direla, batzuk daude oratzekaldean proiektuak egiten, laguntzen eta sortzen diru laguntze lortzeko, beste batzuk kontratazioetan eta aseguruak egiten afiliazioari, beste batzuk asesoria juridikoa eta nekazari eta beltzainei asesoria juridiko batean, eta bestelako lanak departamentutik datozkigun dokumentu alegazioak prestatzea eta lakotan beste bat. Eta beste hainbat ere badira, bazakit adibidez Bizilur ekoizle ontaldearen dinamizazioan badago huetako bat. Eta hainbat lan datozkigu eta pixka saiatzen gara modu ahalik eta erosoenean antolatzen, ahalik eta gusturan jendeak lan egin dezan, ez noski. Badakizue nekazari abeltzainak, afiliatuak zaretenak bereziki, hene sindikatua Nafarroan, Iruñan zer lan egiten duten, afiliatuak ez zaretenak aski garbi ikus duzue, zuen alde borrokatzeko jendea prest dagoela, zueri lana errezteko eta etorkizun duin bat izateko, eta zuri Manole eskerrak eman eta jarrituko du pixka bat, aipatu duzun hori, nor animatzen den pixka bat solastera eta salduko digute bakoitzak hoietariko batzuk zelan egiten duten. Eskerrik asko eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei. Nafarroko hene sindikatuan jarraitzen dugu eta nirekin beste aurpegi bat, askorentzat ezaguna, Begoña Okinena, bera hene sindikatuko, arlo juridikoko arduraduna zara ez, Begoña, pixka bat jendeak jakin dezan zein da zure lana? Bai, iristen zaizkioten jendea iguain askotan, idatziz eta bidaltzen dietzkiote da administrazioak gauz gehienak, ez? Eta ordan askotan horiek ulertzen eta interpretatzen ere ez da izaten oso erraxa. Eta hori pixkat laguntzen diegu, dokumentazioak eta pixkat ikusten, rebisatzen, zer garrantzia duten, horiekin zer egin behar den, batzutan erantzun beharra dire, beste batzutan zepatiak rekursoren bat, elegiteak edo jarri beharrak, eta horiek eta egiten dizkiogu, ez? Hori administrazioakin zer ikusia dazkin gauzetaz. Gero batzutan izaten dira ere beste gai batzuk, edo pertsonan arteko, ez dakit, arazoak, liskarrak, edo askotan, epaiketetan soluzionatu behar diren gauzak horietara ere iristen gara, batzuetan administrazioarekin ere, beste batzuetan beste pertsona batzuekin. Gehienetan gure afiliatuen arteko gauza baldin bada, orduan ez dugu inoiz baten alde hartzen edo bestean alde, orduan gauza momentu horietan bitartakari gisa edo egiten dugu, ez? Pixkat modu extrajudizial batetaz irtenbide bat aurkitzen eta bien artean enkuentro batzutara eta horrela soluzionatzen saiatzen gara.
Eta juridikoki, pues, horiek izango litzeke. Gai zibilak, penalak batzuetan ere, fiskalak, edo merkantilak ere batzuetan. Eta horiek, printzipioz, horiek, nagusi bezala horiek izango litzeke. Jendeak ez du nahiko zurekin gai horietara iritsi, ez? Azkenen olako gai bat tokatzen delikan, ez dire, maiz tokatzen aldire, gehiago administrazioen papeleo eta gauzak, baina bestelakoak, ez dire atseginak inorrentzat, ez? Ez, nik uste dut hona etortzea, jendeak ja oso lasai etortzen den, ez da edo zein tokitara joatea bezala. Ni uste, enera etortzen direna bai, bere etxera etortzen diren sensaziori badutela eta azkenean relazioa handia egin dugu. Orduan, ni uste lasai etortzen diren. Saiatzen gara, gehienetan gainera, beraiek autonomioagoak izaten, ez? Nola bait, haiek ere ikas dezaten, bere gisa ere gauzak argitzen, jakiten, edo pixkat ikasten, ez? Nola egin behar duten. Ez beti dependentzia hori sortu gabe beraiek ere, bere gisa, irtenbidek eta ikusten jakiten, ez? Eta hori iakasten diegu. Eta baina ni uste dut, enera etortzen diren niko gustora eta lasai etortzen diren. Ez da beste dozein despatxota joatea bezala. Zuia urte kuadrilla bat, Nafarroan lanean. Ez dakit, asko aldatu da zure gai juridiko guzti hau denak, azken ez dakit, 15 urtetan asko aldatu dire, administrazio oso zorrotza da, geroz eta burokrazia gehiago dago, eta baserritarrentzat nahiko lan badu, ez, bere eguneroko lan ongi egiten, papeleo guzti hauen menpe egoteko bezala, ez. Bai, aldatu dira gauzak, ez da onera behar bada ez, bai administrazioan eta beste epaitegin ere, ez, ja gauz gehienagoain interneten bidez edo sartzen dira, papeleo guztiak hortiken sartzen dira, via telematika buru, eta orduan horrek eskatzen du askotan, etxean ere, pixkat horiek egokitzea, ez? Sistema informatikoak eta hori hobekiago jukitzea. Gero, empatia eta hori pixkat, jendearen hurbiltasuna eta hori, pues, eskas, oso eskas. Hori askotan salatzen dugu, ez? Jendeak ez du ulertzen askotan, ze eragina izaten duen horrelako karta bat, ulertzen ez den karta batek, gauz bat esateko izugarrizko modu zailetan kontatzen dituzten gauzetak eta orduan, hori bai eskatzen diogu, askotan. Jendeari, empati hori edo ulertu dezaten, hori hartu behar duen, paper horiek hartu behar dituzten jende horiek, ez daudela hanbeste demorakin horiek irakurtzeko, horiek interpretatzeko eta horiek ongi ulertzeko jarriak. Hori falta motatzen dugu eta gero haien gana ere hurbiltzen diren jende horiek laguntza hori bila, askotan ez dute aurkitzen. Ordan, gure beharra gehiago izaten da. Bino, horre ere jendeen araberan da. Izaten dituzu teknikoak, oso jende jatorrak eta laguntzeko eta prest daudenak, eta beste batzuk bostatxoa zaietenak. Eta, zure lana edo lor juridiko hori bakarrik hortan ezageratzen, badakigu gaur egunean, zoritxarrez edo zein desrazi gertatzen aldela, eta enetiken ere seguru desberdinak eskaintzen dituzu, ez? Beti ere pixot bizkarrak, baserritarrak bizkarrak babestuak izateko, ez? Bai, eske gaur egun dena gehiena, gutxienez, aseguratuta joki behar duzu. Inbertsio handiak izaten dira, eta edo zein ez beharrat gertatuta, uste dizun egoeretan, bakarrik jo ezin oso zaila da altxatzea berdiro. Gutxienezko gauz batzuk aseguratuta joki behar dituzu, eta gu beti esaten dugu, inbertsio handiak eskatzen dizkioten horiek, gutxienez horiek bai, adibidez edo nabiak eta egiten badituzte, etxea noski ere bai, eta gero responsabilidad zibila. Hori oso beharrezkoa da gaur egun. Arriskoak edo zein tokitatiken agertzen aldira, azendakin gaudenian, edo istripu bat eragin dutela, edo traktoriakin, gauz horiek oso beharrezkoak dira. Eta gero, inbertsio handietan sartuta eta baldin badaude, orduan nolabaiteko bizi arriskun eta horiek kubritzen dizuten seguruak ere gero zerbait gertatu ezkero, familia ongi gelditzeko eta prestamak eta baldin badituzu, maileguk eta hori, horiek kubritzeko aina izateko. Horiek gutxiengoa dira eta uste dut bizi kalitatea ere hobetzen dutela, lasaitasun horretan askoz
hobe egoten zarelako, ez? Bestetik ere azkenean nekazari da beltzaina, ekoiztu behar du, produktu bat egiten du, kalitatezko produktu bat, prezio batean saltzen duena, eta askotan ezbeharrak horrekin gertatzen dire, ez? Nekazaria direnak, adibidez gare gehiago Iruñetik behiki diren horiek, eguraldiaren ondorioz, kaskabarra edo zein arazo, askotan uzta zati handi bat galtzen da, ez? Horre ere, aseguratzen dute ere, ez? Bai, guztia aseguratu behar da. Orain ja, bai ministeritzatiken eta gobernu guztietatik, gehien, ez dakit, baden orain produktorik aseguratu ez daitiken. Orduan esaten dute aseguratu dezakezuna, gero indemnizazio katastrofe batean edo ez daiteke eskatu, ez? Horrelako konpensatzeko. Orduan aseguratzeko aukera baldin baduzu, aseguratu egin behar duzu. Eta hori bai esan behar da, Nafarroako gobernuk aurten izugarrizko esfortzua egin du, nekazariko produktok eta aseguratzeko diru laguntzak asko onditu dituzte, ministeritzatiken eta bajatu dituzte alako laguntza batzuk, eta hori dena konpentsatu du adibidez hemen Nafarroko gobernuk. Ni uste Estado Espainolean dauden kopurua begiratutan Nafarroko gobernuko subentzioa maila beste inork ez duela eman. Orduan hori ere eskertzekoa da, eta ni uste momentu aukerak ona daudeela nekazariak aseguratu nahi baditu, aseguro prezio politian egiteko. Eskerrak horri, ez? Bestela nekazaria hasten da azkenean inbertsioak ordaindu bara prestamoak saltzeko prezio ezin da, eta ez du danak kontuak ez du ematen, ez? Egia da, bai, gastuak handiak dira. Mino, seguruetan gastatu behar da, gastatu behartakoa. Enek baditu, seguro oso kompetitibo, oso onak, eta ni bai jendea animatuko nuke, pixkaz begiratzeko, hori ez da deusera gostatzen, ez da inongo konpromisoretan sartuko, eta komeni da hemen oso seguro espezializatuak ditugu, seguro onak, eta prezioan ere oso kompetitiboak. Enek ez du, enentzat importantena da nekazaria seguro on bat izan dezan, eta margen horietan beti ahal bada segurua merkeago ateatzen saiatzen gara nekazariari. Orduan, ni uste eneko esfortzu handi egiten duen, eta jendeak animatzen dut, jendea aprobetxatu dezala aukera hau, eta informazio hau, eta etorri eta galdetu dezala ze segura ditugun, eta ze preziotan ateatzen zaizkion. Oso ongi, Begoña, ikusten da oso murgildua zaudela zure lanetan, zure aferetan, eta eskerrak eman, eta segi zuen martxa, mila esker. Venga, eskerrik asko zuei, erarte. Hene Nafarroan jarraitzen dugu, nire ondoan Felipe Txikia, eta bere ere sindikatuko teknikari bat dugu, eta berak argituko dugu hobeto Felipe zein den zure lana hene sindikatuan. Batipat sektore desberdinak ezagutu, sektore horietan dagoen problematika guzti hori ezagutu, normatiba eta lege aldetik ere laguntza aldetik, eta beste gauza batzuk ere, horiek ere pixka bat ezagutu, eta ejekutibarekin edo eneko ejekutibarekin koordinazio lan egiten dut. Eta aldi berea pixka bat langileak eta koordinatzeko orduan garazi genuen langile bat alde egin du orain dela gutxi, eta bere lan batzuk ere alde hortatik nik hartu ditut. Lan faltik orduan ez duzu, eta esan duzu sektore desberdinak. Hala da ez, azkenean nekazaritza eta abeltzantza, azkenean bat oten alda esneko behiekin lanean, beste bat erlezantzaz bizi, eta bakoitza sektore bada, baditu bere pixka bat, bere diru laguntzak, bere gobernutikan bere bete beharrak, eta dana kontrolatu behar duzu ezuek, ez? Bai, hori tokatzen zaigu, ez? Orain dela gutxi adibidez, deitu zidan erlezaintzan ari den mutil batek, eta pixka bat kejatzen zen abandonatu xamarra genuela sektore hori, eta esan, nahi bezain beste denboraz diogu eskaintzen sektore guztiei, beti ere sortzen dira igual presazko gauza batzuk, edo momentu batean adibideziaz nahiko entzuna izan zen Danonek nola utzi zituen nekazari batzuk, dudarik gabe hor esfortzo gehiago jarri ginen eta lan gehiago egin genuen hor. Baina, kritika hori ere onartu behar dugu eta aldugun neurrian horietara ere saiatuko gara iristen. Azkenean, hene sindikatuak afiliatu desberdinak badituzue,
eta zuen lana azkenean afiliatu guztiei zor diezue, eta bakoitzak bere garrantzia badu, baina danak dire afiliatuak, eta pixo bat zu diozuna ez, momentuaren arabera, ez? Hoxe, hala izaten da, ez? Askotan tokatzen da ere, zorioneko pak edo zoritxarreko pak honekin ere lan asko tokatzen zaigu egitea, hemen guk ere pakak egiten ditugu, eta aldi berean hori ere aukera bat da nekazariak harreman zuzen hori izateko eta ezagutzeko ere, eta bere esplotazioak ezagutzeko ere aukera ematen du. Eta dudarik gabe horrek ere denbora asko kentzen digu, baina sektore batzuk alde hortatik laguntza aldetik nahiko abandonatuta ikusten ditugu, eta pixka bat hori baloratzeko ere denborak ematen dizu olako perspektiba bat hori ikusteko, ezta? Orduan askotan ere harremana izaten dugu departamentuarekin eta olako egoerak eta nolabait haiei ere heleraztea eta pixka bat haiek ere ezagutzea gure iritzia alde hortatik tokatzen zaigu eta pixka bat denetatik da, ez? Sektoreak ezagutzea ez da bakarrik jendea ezagutzea eta sektorea ongi dago ez dago ongi, pixka bat baloratzea ere administrazio aldetik ze laguntza duen, ze laguntza falta duen, eta beti ez da diru kontua ere, ze bete behar dituen, ze exigentziak adibidez papeleo aldetik, eta pixka bat hori ere arintze aldera, gure iritzia jakinarazten diegu gutxerez jakin dezatela departamentuan, ezta? Askotan baserritarra hortazkia jatzen da, ez? Berak eguneroko lan egiten du, hor dago administrazioa, eta ematen du administrazioa beste ikuspendi bat dula, beste modu batera nahi dula etorkizuna, eta ezagitzuek administrazioarekin oten zaretelikan, administrazioko jendea azken finean, nahiko hurbilekoa da, badaki Euskal Herri honetan nekazaritza eta abeltzantzak lehen sektoreak zer nolako garrantzia duen, eta askotan ez da aski hitzez esatea, baloratzea, baizik eta behar da laguntza bat, ez beti ekonomikoa bakarrek, baina lagundu, ez, eta ikusten duzu pixo bat badutela gogoa benetan. Bai, ez dakit nik egia esan bigarren urtea dut hemen, eta exekutiban dagoen jendea edo denbora gehiago daraman langilek ere aipatzen dute, ez? Harreman horretan administrazioarekin aldaketa bat sumatu dutela gobernu berri honekin. Betire dena ongi ezin da atera eta kritikatu barkatu. Egin behar denean kritikatzen dugula uste dut, adibidez orain dela gutxi batez ere laguntza askoren gestioa oso geldua izan da, oso mantsoa izan da, eta hori tokatzen zaigu hori esatea, ez? Baina, bai, nik uste dut sensibilitatea badutela. Denetatik dago, horre jendea desberdina da, iritzi guztietako jendea dago, askotan uste dugun, nolabait guk defenditzen dugun nekazaritza modeloari kalte egiten diela haiek egindako normatiba, sortutako normatiba hainbatek, baina, sensibilidad ez dagoenik ezin dugu esan. Betire, ez da erresa denetan ados egotea, baina, uste dugu esfortzo bat egiten ari direla, eta hori ere esan behar da. Momentuan zein da behar bada kezka gehien sorrarazten dizuen sektorea? Kezka gaien, pixka bat ganaderitza eta nekazaritza eta abeltzaintza desberdintu beharko bagenu, seguraski abeltzaintzan ari diren sektoreak daude okerren, ez? Batez ere haragiaren prezioa, orain dela 40 urteko prezioa delako, uste dugu oraindik nekazariak, batez ere hemen Iriño inguruko zerealistak esan dezagun, ekonomikoki bere esplotazioak rentableagoa dira, nolabait esateko, eta ganadu zaleak uste dugu nahiko larriago dabiltzela, ez? Agian esne ardiakin eta bere etxean gazta egiten dutenek, bekixago defenditzen dire, baina ikusi besterik ez dago, ardi kopuruak azkeneko 20 urtean ia ardira egin du, orduan horrek zerbait esan nahi du. Iruñan duzu zuen egoitza nagusia, bertan gaude, eta Iruñerria populazio asko bizi da bertan. Gizarte ikusten duzu, ari dela poliki-poliki geroz eta gehiago baloratzen nekazari eta abeltzainen papera. Azkenean hiria handi badu Iruña, baina ingurunean nekazaritza eta abeltzantza lantzen da Nafarroan, eta garrantzia, kontsumitzaileentzat garrantzizkoak zaretela garbi dago, ez? Edo pixo bat hor dago lana, pixo bat kontsumitzailea kontzientziatzen bertako produktuak erosteko. Hoixe, hori da sindikatoak egin nahiko luken edo saiatzen garen arlo bat, ez? Ezagutzera eman, benetan hemen sortzen den janari mota eta sortzeko modua beste toki batzuekin konparatuz normatiba aldetik asko zorrotzagoa da eta kalidade aldetik ere bai.
uste dugu askoz ere hemen sortzen den janaria askoz hobea dela nolabait esateko. Eta kontzientzia hori, bai, hor lana badago egiteko oraindik. Egia esan hor sortzen ari dira pixkanaka kontsumo taldeak eta holako nolabait zuzeneko salmenta hori nolabait bultzatzeko asmoz eta alde hortatik proiektu berri batzuk ere badaude eta bueno, sindikatua hor lanean ari da bai. Mila esker Felipe, azalpen hauek emateagatik eta ondo segi jarraituko dugu sindikatuan bisitatxo egiten. Argi nahi duzuenan edorri. Nirekin beste teknikari bat sindikatuan Nafarroan, Paul Bengoa, gainaz fitxaje berria dugu, aste pare bat hemen sindikatuan lanean, eta zer moduz, Paul? Holanda bai, oindala gitxi hasi naiz, hemen sindikatuan, oso ondo nabil. Ikusten duzu bezala Euskara Bizkaitarra du, Bizkaitik etorria, eta batipat hasiera da, baina zertan zabiltza lanean guain? Nioin nabil kurtsoak emoten, fitosanitarioi buruzko kurtsoak emoten, da bueno, hori, legea holandino, kurtso horri, fitosanitarioen asuntoa, hobetu behar dela, da bueno, horregaitik formazioak emoten dugu hemendik, ene sindikatutik. Hori da, azkenean, badakigu araudi bat horri izaten da, nekazari eta baserritarrak fitosanitarioak ere tarteka aplikatu ezkero, behar den bezala lan egin, eta guztiz formatuak ateri zuekin, eta bestela ere ikastaroetan buru belarri, zer eskatzen duten, ze behar den beraiekin solasean, eta hortan ez. Horretan, bai. Gero bai pakari buruz ikasten nabil, gero kanpaina azten danean, afiliatuei da paka egiteko. Hori da, diru laguntza sasoi etortzen delekan, danak batera etortzen dire, azkenean lan handia izaten da, eta gero ez da jende gehiago jakin, ez? Pak hori diru laguntza horiek nola egin, hobekio, oso ongi, uzten zaitugu zure ere lanean, ikusten dugu giro oso no duzuela hemen, sindikatuan, eta segi zuen eguneroko martxa, mila esker. Eskerrik asko, zuei. Xabier Orozko nirekin oraingoan, bera leringo mutila dugu, euskara hortxe barrenetik ateratzen zaio, ari da hor menperatzen eta baloratzeko da bere grina. Eta Xabi, pixka bat jendeak jakiteko, askotan esaten dugu, jendea sektorean sartu bar dela, sektorean sartzeko baten esaten dute, inbarra dute ikuilu bat, nola, proiektua beharko da egin, edo diru laguntzak ere badire, iten direlikan, edo zein inbertsione, makinari erosten dela, pixka bat zein da zure lana? Bai, hemen egiten dugu proiektuak, adibidez, almazenez edo granja batzuk, ez dakit gauza horrek. Gero baita ere egiten dugu diru laguntzak, asesoria eta tramitazioak. Orain Nafarroan badaude laguntza pilo bat, eta daude baita ere, ez dakit, esaten da, mucho interes, ez dakit? Horregatik, hori daukagu gazte pilo bat instalatzen, gero badaude inbertsioak, makinariak eta obrak egiten dauden, eta hori, gutxo gora bera, hori dira, bai, hostxe. Azkenean hori da, ez? Azkenean administraziotik edo askotan diru laguntzak ematen dire, gauzak egiteko, nekazaria ez bada enteratzen edo ez baldin badakin nola egin bar den, galdua dago, eta zuek bultzadatxo bat ematen zuen, eta dana bildu, eta aurrera, ez? Bai, oso importantea da, orain nekazari munduan badaude arazo handi bat, da paperak. Momentu honetan, ganaderitza, nekazaria, oso importantea da laguntzak hartzea. Ez da rentable sektore hau laguntzari barik. Horregatik, oso importantea da, hemen deitu, etorri, galdetu, eta papera osoak ongi egin. Horregatik, hori, hemen gaude batzuk, tekniko batzuk, eta hori, daukagu informazioa, eta baita ere, hori, los medios, no? Ez dakit, oso importantea da, hori,
herramienta guztiak hartzea, ez? Eta azken finean, hor telebistan atzean zaudeten nekazari eta abeltzainei, eskuba bota eta gauzak ongi egin, gauza profesionaltasunez egin, epeak izaten dira gauzak egiteko, bete behar batzuk, hori dana ongi bete, eta, guzti hori dana, Xabi eta beste lankidei esker, Xabi jarraitu zuen martxa, hor zabiltza ordenadoran ikusten dugu ja proiektu interesgarri batekin, eta mila esker. Vale, zuri, agur. Ikusi duzuen bezala Nafarroan egondu gara, Iruñako egoitzan, eta gure helburua izan du da, pixka bat ikusteko, ez dela aski nekazari eta abeltzaina izatekin, azkenean administrazioarekin borrokan edo beste zenbait diru laguntza edo lan egiteko beraiek eskuba botatzen dute, eta besterik gabe, eskerrak emanez zuen arretagatik, gurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi!